Bueno, hasiko dugu ez, besterik gabe, Aintzane Kamara, Maria Ribero, Lider Nando eta Garazi Navas, lau emakume, lau euskaldun, lau musikari, eta bueno, nahiko ekiko dute kontatzeko, ni pixka bat gidatuko ditut galdera batzun bitxartez. Hasiko gara emakume euskal musikaren barruko emakumeen genealogiarekin, pixka bat atzera ingo dugu. Eta, bueno, lehenengo galdera botako dutzuet, euskal musikagintzan emakume bezala aintzindari batzuk ezagutzen ditugu, ez? Justo aipatzen egongan Maurizia, ez? Azken boladan bolo-bolo dabilen leku guztietan, edo, euskal kantagintza berrian Lourdes Iriondo bat izan leikena, eta holako hainbat izen ezagunak itzen zaizkigu, baina uste dozue benetan izenetik haratago ezagutzen ditugula pertsona horiek, beren ibilbidea, euren nondik norakoak, gizonezkoenan beste ezagutzen ditugula, edo da izena ezagutzen dugu, bai hor egon zan, zeo zein zeban, eta bai, aintzindari izan zen. Arratsaldeon, Gabon. Hasi horretik, eskerrik asko etortzagaitik eta hori guztia, baina hemen dagoen argazkia da, oso bat datorrena daukagun ekitaldiarekin, ezta? Danak emakumeak, konsumitzaileak gara, kulturako konsumitzaileak, hemen bebai ez da normalean izaten, ezta? 5 emakume egotea, eta gero non ikusten ditugun gizonak, hor antolatzailea eta hor goitik dauden teknikariak eta beste gizon bat agertu da hortik. Baina, argazki honetan ikusten da normalean, gizartean gertatzen dana, eta musikaren munduan bebai, ezta? Musikaren munduan aipatuko ditugu orain hiltzak, aipatu dituen Lourdes Iriondo eta Maurizia, ezta? Beste asko daude, asko, ez da kontabilizatu behar, ezta? Baina badaude beste izen asko ez ditugunak ezagutzen, ezta? Aipatu ditugun Lourdes Iriondo eta Maurizia badira, kasualitatez hori dokumentu gitzi dagoela, ikusentzunezko gitzi, genealogia berria egin behar dugula, esaten du ekitaldi honen izenburuak, ezta? Eta, kasualitatez bi protagonista hauen edo emakume ezagun hauei buruz, ez da asko esan, baina badago zeozer idatzita. Eusko Jaurlaritzako orain dela urte batzuk, bidegileako lan liburuzka batzuk, gizonezko pilo bat agertzen dira, danak oso ilustreak, eta haien artean emakume batzuk eta bi hauek agertzen dira. Ez da asko kontatzen, hori buruz ez da asko kontatzen bez, ez dira oso liburu, nik bat ikusi da, beste ez dute ikusi. Baina, hemen gaude, pixka bat, emakume guzti horiek gogoratzeko, ogoltza ekartzeko, ogoltzan ibilitakoa dira, baina batzutan ahaztuta. Lourdes Iriondo pixka bat holan ikuste dut ahaztuagoa, eta nik uste dut oso pertsonai holan garrantzitsua da, ze, ez doka mairu taldekoa zen emakume bakarra, eta ez dakit gure gazteek hori zer den, zer zen berak egin zuena, nor zan bera, ez doka mairu taldetik, beste izen batzuk geratu dira hor, ezagunagoa direnak, eta nik uste dut hori berreskuratu eta igual ikertu behar dela gehiago, eta ez bakarrik bi horiek ezagunak direnak edo ezagunagoak, baizik eta hor dauden besteak ere. Txalde ondan hoi, eta mila esker gomiteagatik sormeneri. Niri asko gustatzen zait Virginia Woolfek esaten duenean historian anonimo gehienak emakumezkoak zirela, seguramente, ez? Orduan, ja horra dago pista bat, ez? Uste hori holandala, eta beraz, ez dakigu egin diren obra, eta obra esaten duenean, esan nahi dut sormen lan gehienetan egiten diren, edo egin diren obra horien atzean nore gonden, ze beste batzuk ere gizonak bezala sinatu behar zuten, eta bar luzeegi bat. Orduan, orain zorionez, ari gara, pizkanaka,
erreferenteen bila ari gara. Ze behar ditugu, hori da kontua. Erreferenteak behar ditugu. Belaunaldi berriak behar dituzte referenteak, ni neu behar dituzte referenteak. Ze bestela historia errepikatuko da, ez? Etorriko direnek ez baldin baute ikusten hori bere lekua dela, ez dute egingo, edo oso zaila izango dute egiteko. Orduan, Maurizia edo Lourdes Iriondo bezalako emakumeak dira, salbuespenak. Ze ziur, beraiek bezala asko eta asko bidean geratu zirela, etxean sartuta, ez pentsatzen hori ezala bere plaza, pentsatzen egiten zuten sormen lan hori ezala oso ona edo dana dela. Orduan, hoiei be bai, zor diegu hau guztia. Orduan, uste dut orain pixkanak ari garela, izen horiek erdigunean jartzen, bai Lourdes, bai Maurizia, edo beste disiplina askotan, Eulalia Baitua, eta bar, bueno, eta bar, esan luzea, baina hor, behar da ikerketa, behar da, kao, ze ganera, material hori guztia ez dago eskura, ez non daude, imaginatu, norbaitek idatzitako liburu bat, seguramente, ganbara baten egongo da, ez, galduta, ez dago gaur bezala, ez, eskura. Orduan, gure ardora hori izan behar du. Erreferente horien lanak bilatu, erdigunean jarri, ze etorkizuna horren menpe dago, eta nik hori argi daukat. Orduan, pixkanaka ari gara, baina ez da erreza izango topatzea benetan, zor diegun hori behintzat eskaintzea emakume guzti horiei. Berdina, eskerrik asko gonbiteagatik, eta beraien hitzak berresten ditudanez, berdina ez errepikatzearen nik igual pixkat anekdota bezala, edo hintzak egin digun galderaren arira, ea pertsona ia totemiko hauen inguruan zerbait dakigun edo ez. Nik txikitan, bi familiak egiten dituen oporrak beti batera, ez? Familia hori Urnietakoa zen, eta familia horren ume txikie, bi ume zeinen, eta horietako beti Izebaluluk egiten zizkion ipuin ilustratuako paritu. Eta zen Izebalulu gora, Izebalulu bera, demora guztian. Eta beraien demora guztian Xabierlete entzute zuten, oporretan. Beraien furgonetan sartzea zen Xabierlete entzutea, demora guztian, beste batzuke bai. Eta batean Izebalulu hil zen, eta nik goratzen dut orduan jakin nuela Izebalulu zera Lourdes Iriondo. Eta orduan jakin nuen ze garrantzitsua izan zen, bera hil ostean hasi zirelako omenaldi guztiak eta pertsona honen gorazarrea, ez? Eta esan nuen, ostras, eske bizirik zegoen azken urte horietan nik ezagutu nuenean behintzat zen etxeko intimitatean edo behintzat tono hori zeukan, ez? Izebalulu eta emagiten zizkiola marrazkiak, osake, imaginatu. Bueno, kaixo, arratsalde on danoi. Nik aurren ez dakiz ere zen, baina, eso zire esateagatik. Hola, Maurizia aipatu dugunez, eta gero Romualda eta Kastora aipatuko duzu zanez, nik gure neuke jakinia eurek kontziente ziren artistak ziren, edo ez, eurek baekien artistak zirela, edo ez, nik uste ez. Eta ibilbide bat eukiela. Nik uste bat ere, eurentzako zirala musikariak, zirala, igual, herriko zerbitzu bat iten ebien norbait, edo holako zozer. Eta gero, ia esagutzen dugu zen euskal emakumeen perfilak artizenak, justu egon nintzen udako ikastaro baten EHUn, eta izan zen baita Donostiaren inguruan. Eta etorri zen Gotzoni Igera dela aditu bat, unibertsitateko aditu bat, egin ebala tesi bat euskal musikaren inguruan, baina emakumeen inguruan bakarrik. Eta hasi zen aipatzen konpositore pilo bat, eta ez gendu zen ezagutzen inork. Eta esango ditu edaz batzuk, ze oso garrantzitsuak direz eta publikazioak dekiez, baina ez dira ezagunak. Adibidez, Juli Adrien Karrikaburu, 19. mendekoa, iparraldekoa, Anita Idiar Border, baita iparraldekoa, 19. mende bukaerakoa, eta gero dau bat, Emiliana de Zubeldia, izan zala kristonako emakumea, joan zala Mexikora, Sonorara, eta bertan izan zan irakaslea konservatorioan, eta deko kristonako ibilbidea, da, pelikula bat egiteko modukoa, eta ez dakigu ez da nordan. Orduan, hori izatea bakarrik. Emiliana Zubeldiari buruz badago pelikula bat. Elena Taberna, zinemagileak aspaldian egindako pelikula bat, Emiliana Zubeldiak badu bebai tesi bat idatzi da, bere biografia eta berak egindako zera.
Eta, bueno, oso ez ezaguna, berak egin zuen bidaia, hemendik alde egin zuen zerbait gertatuko zitzaien, ez dakit edo mundua aurkitzera joan zen, eta Sonora, Mexikon sartu zen, eta han eman zuen, ez dakit, bizitza osoa, baino osoagoa, asko ez dakit zenbat urterekin izan, eta handik atera gabe. Bai, eta horre aipatzen dozuna Gotzone Higuera, eta bai, badagoz asko, eta ni, aipatu dituzun batzuk, bai, nik ezagutzen dituz, tokatu zaiko. Baina zure perfilagatik, baina, ja izenak ipintzen eta berreskuratzen, eta hor pizka bat genealogia egiten, hasi beharko gineateke Kalam, bazegoen 19. mendeko esklabu napar bat, Kordobako kalifatoko emirraren esklabo bat, Abderrahman bigarren usteo zala, eta horretan eskribitan oso aipamen gitzi daude, Uñamendi enziklopedian, Arana Martijaren musika baska liburuan bebai agertzen da, baina da holan anekdotiko moduan, baina jean esaten da, emakumezko bat holan abeslaria sana, oso ahots polita eta ederra omen zan bebai, atributo horiek bebai bete egon behar dira berrezta, eta gero beste batzuk, euskaldunak direnak bebai, hor egon da, eta kuriosoa bebai, konbentutik pasatu diren askok, asko edo batzuk, eta horrek han olako isolamenduan holan bizitzeak holan, nik uste dut nahita, hor ilegala bombingen Alemaniarra, eta gero beste hori alemana zala, baina esan nahi zuena zan, beste Azorinez de la Cruz, Mexikon bebai, Espainiako barroko, zelan da, urrezko mendeko hori idazle asko zeudela, eta bera garai hartakoa da, eta hori bebai konbentuan sartu zen, eta horrek aukera ematen ziren emakume hauei intelektual lanetan aritzea, eta hain zuzen ere hauek musikariak ziren. Beste izan asko daude, gitzi, baina hor atera behar dira ez dakit argitalpen batean, ikusentzunezkoetan edo atera behar dira. Nik uste hori baino gehiago, igual irakasleok egin behar dugu lan horrek, ez? Ni bentsa hasinaz klaseak emoten, eta hori nire errua da, eurek ez jakitea, ez? Orduan, igual publikazioak egitea baino, dela superimportantea, baina guk ez badugu horiten, ez dago inork egin orduan, Ni konturatu naiz, ez dakidala, ez? De hecho, pixkat, ontxe komento duzuen guzti honekin, bigarren galdera birplanteatzera eraman hau, ez? Geneukan pentsatu bigarren galdera pixkat aurrekoakin lotuta, badauzkagula erreferente bakan batzuk guganaino iritsi dianak, ez? Euskal emakume musikarienak, baina badarela beste hainbat, nik adibide bezala neuzkan Romualda Zuloaga eta Kastora Irigoyen, diala Maurizian garaiko pandero jole batzuk, justu hemen inguruko dianak, uste dut Galdakaoko bertakoa dela, zala. Eta euren noi hartzuna apenas iritsi dela guganaino, nik ezautu dut, iazko sormenen irten zalako euren aipamena eta pixkatola, eta suposatzen dut eurek bezala beste asko ez dakit, baina hainbat egongo diala, ezagutzen ez ditugunak eta hor egon ziala. Eta galdera zen, ze gaitxik uste duzuen izan leikela, ez? Emakume zialako edo dokumentazio falta gaitxik, ez da dokumentatu emakumeen inguruan, bereziki, edo zer, izan da gero, ikusten dut badagola, ez? Esan duzu, beste gauza da igual, ez dagoain zabalduta dokumentazio hori, edo gu ez gara juten bila, edo ez digute eskura ematen, eta orduan ez dugu hain errez jasotzen eta barneratzen, nola ikusten duzu hori? Eta pixkat puntatxo bat eratzeko, ikusten duzu arriskurik gaur egungo emakume musikariak ez iristeko gure ondorengoen gana? Guganaino bakan batzuk iritsi dian bezala, gaur egungo zuek ez iristia urrengoen gana?
Bueno, a ber, galdera luzea izan da. Bueno, bai nire eta baita nire gaude musikariak ikastetxeetan deitzen den programa baten, eta hor gaztetxoekin hartu emana daukagu institutuetan, eta gauaz apur bat gure ibilbidea kontatzera. Eta hau esaten dut ze, nik behintzat doanean institutoetara beti galdetzen diet zeintzuk diren beraien erreferenteak, ze musikal talde entzuten dituzten eta bar. Eta, gehienak mutilak dira, erreferenteak. Naiz eta gaur egun aukeratzeko badaukate ez, baina erreferente gehienak gazteetan, gaztetxoen artean, dira mutilak. Eta hau ez da hemen gertatzen bakarrik, ze niko gogandakat Estatu Batuetako Unibertsitate Potolo batek egin zuela ikerketa bat, eta galdetzen ziren lehengo gizonei, aber zeintzuk ziren euren erreferenteak, eta hor, ez dakit, 98 gizonak ziren, baina eske emakumeen artean ere galdetzen zuen, eta emakumeen arteko referenteak 80 gizonak ziren baita ere. Orduan hemen aldatu behar dana da, begira da, gauza bat da, identifikatzea, ikertzea, informazioa, hori guztia, baina gero aitortza eman behar dizute. Eta hemen gai hori oso potoloa da, ez? Esan dut, nork ematen dizu aitortza hori, ez? Nork izendatzen zaitu erreferente, edo nork aukeratzen du ze gustatzen zaion da zer, ze badirudi modu librean aukeratzen dutela garoengo gazteek, baina ez da librea, noski ez dela librea. Begira da ez da librea. Ez orduan, hor sistema heteropatriarkal eta machista potente bat dago, eta horrekin oraindik apurtu behar dugu, eta horrekin apurtzeko behar dira izenak, bai. Behar da informazioa, bai. Behar dira, behar da demostratu nola bait, ez garela, emakumeok ere sortzaileak izan garela beti, nahiz eta aitortzarik ez jauki, ez? Eta gaur egun, berdina, egon badaude, baina askotan zelan gaude, adibidez, ez? Ze, hemen, dut gero galderan kupoa, hori guztia aterako da, baina ez da bakarrik egotea, ez? Zelan gaude, ze paperetan gaude, eta gero hori, kanpoko begira da hori, hori aldatzeko gauza asko aldatu behar dira, ez da bakarrik informazioa eman. Orduan iruditzen zait, arriskoa badagoela, badago. Bai, ez egoera berdinean, ez da egongo arazorik topatzeko egin ditugun lan horiek, gaur egun guk igotzen ditugu, zabaltzen ditugu, ez baldin badu petatzen internet, kaso igual gertatuko da, baina oraindik horren inguruan ez dugu itzengo, baina esan dut, hori igual ez, baina interesaz baldin badago eta informazio ez da bada bilatzen, igual gaude. Orduan, etortzen zaiena zer da, mainstream hori zer da, mainstream hori maskulinoa da, gehienetan esaten dut. Eta aukeratzen duten hori da. Orduan, melonako bat da. Hau da, gai oso motoa. Eta arista asko ditu eta, bai. Nik uste, azkenean, Mariak esan dunari jarraituz, iraganean, igual, zergatik emakume, ziurrenik, gaur egun bezala, gaur egun akademietan eta eskoletan neska pilo bat musik ikasten ari diren bezala, bere garaian, igual ez formazio akademiko batetik, baina etxean kantatzen eta kalean, kale jiretan da barra, egongo zian neska emakume pilo bat, baina gero igual ez duten transzenditu. Eta nik uste baita ere, gaur egungo egoerarekiko ezberdintasuna dela, Mariak esan duena, igual gaur egun internetak baliabideak demokratizatu dituenean, ez, eta edozeinek igo ditzake bere gauzak internetera eta zabaldu, eta gero publikoak jasoko ditu ala ez, bere garaian behartzen nuen laguntza extra bat, edo zu baino gorago zegoen pertsona baten onespena, benga, nik egingo dizut edo, eramango zaitut plazara, eta horiek gizonak ziren. Orduan, pausu horien atea zailagoa zen gaur egun baino. Hala ere gaur egun ere, erreztasun guztiak eukita ere, a priori, oraindik ere gertatzen dira hainbat gauza, deskonpentsazio asko, emakumeok oraindik ere dakagun impostore sindromea oso handia da, orduan, naiz eta baliabideak euki zuk egiteko eta publikatzeko, oraindik patriarkatuaren eraginez ez gera gai ikusten edo ez deguste gurea ona izango denik publikoan partekatzeko, ziurrenik gizonezko askorena, baina hobea denean. Hori beldur asko daude, horren eraginez, ez azken, strukturala den egoera baten eraginez. A ber, zergatik ez dugula euren berri izan, nik uste eurek ez zirelako euren berri, euren buruan, nik uste hortik hasita. Eurek ez baziran kontziente artistak ziranik edo sortzen ebenik, nola izango dugu guk euren berri. Ez bada inorre euren familian gorde dauzena dokumentuak edo auskalo,
karo, eurek ez dutzen importatziek emoten familiak best, orduan ezin da ikerketarik egin ez dago artxiborik horren inguruan. Bueno, nik uste hori dela holan oinarria ez, edo erroa, osan hondik datorren. Bueno, ez dakit, ia esan ez dakit, baina, bueno, da zeusire esatagatik. Eta, gero esan duzuena interneten inguruan, eske, nik deko tarazo handi bat horregaz, klaro, internet ez da demokrazia niretzako, adibidez, nina torre mundu esperimentaletik eta niretzako internet da mierda bat. Karo, nina sorra agertzen den azkena, eta ez da nik gure hotela agertu, baizik eta nire inguruko sortzaileak eta berez ez dira agertzen. Eta, bueno, ez badira horrek agertzen, emakumeak gitxiago. Zer egin bar da ETB-en agertzeko, ez dakit, zer egin bar da irratian agertzeko, manager bat euki. Eta nor dauka manager bat, bueno, ez dakit. Eske hori da beste, niretzako da beste debate bat. Osa ez da emakumeen kontua, baizik eta beste gauza asko, baina, bueno. Bai, bueno, barkatu, nik esan dut interneta berez zuk hor dakazula eta zuk berez gaur egun baliabideak dituzu zure musika igotzeko. Gero, esan dutena da, ez berdina dela zenba jendek entzungo duen. Osea, egiten duenak trapa gaur egun, pues asko entzule gehiago eukiko ditu, zure herramienta berdinak eukita, zuk beste genero batean edo egiten dezulako. Hori esan dut. Bueno, Romualda eta Kastora pandero joleak aipatu ditugu, onbainaldi bezala, ez da, bada bai peskatxo bat, ez da, hor sartzea, nik ere ez nituen ezagutzen, Galdakokoak, Kastora lesamarra, zen nirean bere zamakoa da, eta ikusi nuenean lesamarra zela, zen, argitu behar da hori. Eta, karo, ja, hor bai mugitzen gara, ahozko tradiziozko musikaren barruan, ez da, eta hor esan duguna, ez da, eurek bez ez zuten sinestuko edo pentsatuko importanteak zirenik. Joko zuten etxean, auzoan, igual herriko plazan bebai, baina, hori zan, ez da, hori da, herriak edo etxe barruko ohiturak eskatzen dizuna, ez da, eta, ondo egoteko zure zene tartekoekin, edo ondo pasatzeko, edo divertitzeko, edo igual kontzertu bat egiteko emoteko gogoarekin bebai, ez da, baina nik uste dut hori funtzionalitate hori ez dela egon, ez da, eta nik uste dut hori mentalitate herrikoiaren barruan oraindik hor plazan bai, ja Mauriziarekin, eta Mauriziaren garaikidea dira, igual bai, baina justo, hori zan, horren espektatibetan zegoana, ez da, hor auzokideekin, herrikoekin, familiakoekin, eta ondo pasatu eta divertitu, ez da. Eta nik uste dut, hor, ahozko tradiziozko musikaren barruan hori da gertatzen dana, ez da, eta hor egun interneta aipatu dela bebai, ez da, dana teknologiak agintzen duela, dana grabatu, dana gorde behar dela, dana artxibatu behar da, eta nik uste dut oraindik musika tradizionalak edo pandero jole ja nagusi hauek edo heldu hauek, ja gitxi geratzen dira, ez da, baina, euren buruetan esan hori sartzen, ez da. Bai, eta pixkat honekin lotuta, lehengo musikariekin eta oinguekin, ez dakit formula magikorik ez da egongo, baina nola ikusten dozue idatzi beharko litzakela euskarazko kantagintzaren genealogia bat, emakume guzti hauen ekarpena jasoko litzakena. Hori ez dagoela formula magikorik, baina hor dago badok bezalako atari bat, pixkat jasotzen dabela oroar euskarazko musikagintzan dokumentazio, audio, bideo eta hitzak eta existitzen dauen hola bote prontoan, burura etorri jat, Durangon adibidez badago wiki emakumeak izeneko olako dinamika bat, dala emakume talde bat hastian behin, bi hastian behin elkartzen diala euskarazko Wikipedia elikatzeko, baina bereziki garrantzia emanez emakumeei, orduan emakumeen perfilak sortzen dituzte, eta badare olako hainbat dinamika, baina zuek nola ikusten dozue zer
okurretze jatzu golako, formularen pixka zaila da, baina, bueno, ez dakit. Bueno, nire laguna eta bueno, ezaguna den Leire Palaciosek esaten du, algoritmoa jakeatu beharko dugula, ez? Hori da egin behar dugun, algoritmo jakeatu. Bueno, gure esku dagoena nik uste ari garela egiten, esan dut, gure esku esaten doanean, ni batzutan estatzea dakat bizi garela edo izin ezela como burbuia baten, non iruditzen zaidan adibidez Maurizio aski ezaguna dela, edo non iruditzen zaidan pilo bat gauza egiten ari dela eta bat, pero gero burbuiatik ateratzen naiz eta konturatzen naiz burbuia bat dela besterik ez. Segi sarta askoz handiagoa da, eta ez da hori gertatzen ari. Maurizio eta leku guztietan, todo Dios ez du ezagutzen Maurizioaren bizitza, orduan. Bueno, hemen daude muga edo gauza asko tartean euskal kultura, euskaraz delako eta hori guztia, zamun ja, alde batetik hortik hasita. Eta gero gainera emakumeak gara, ez? Orduan ja da 3 aldiz errebelde esaten zuen, ez? Egia da. Orduan, uste dut gure, hau da, eta gure esaten duenean da emakume sortzaile kontzientziatuak gaudenak edo feministok edo, eta gure esku dagoen ari gara egiten, eta da, bueno, bildu informazioa izenak maila gainean jarri, erreferenteak bilatu, gazte belaunaldi berri horiei beste eskaintza bat egin, bueno, ari gara egiten, baina justo gure esku ez dagoena aldatzea hor dagoakoa, hori da zaiena. Zenik ez dakit zelan jakeatzen den algoritmoa, ez dakit zelan aldatzen, bueno, badakit, zelan aldatzen den begirada hori, bestearen begirada hori, ez zelan aurreiritziikin apurtu, euskal kulturarekiko eta emakumeok egiten dugun lanarekiko, orduan, eske hau, frente asko ditu, orduan, frente asko talan egin behar da, instituzioak, herrigintzan, sortzaileon artean, sarea, feministok, eta, hor, frente asko daude, eta danok egin behar dugu lan honen alde, baina potoloena, aldatzeko potoloena, eta benetan eraingo duena, zelan aldatu, asmatuko dugu, baina ez dakit, oraindik ez dakit. Jo, nik ez dakit, bakarrik esan aldotena da, ikusten dudala adibidez nire ikasketetan edo, beti dagoela azkenengo kapituloa emakumeak, eta zergatik azkenengo kapituloa, esan bada kapitulo bat, kapitulo guztien barruan, eta ez kapitulo bat, baizik eta teoriaren barruan, normala, ez normalizatua, ez gauz, aparteko zeuser modu, ez dakit, zeuser bezala, orduan, heltzen baginean konservatorioan emakumeen kapitulora, superondo, baina inoiz ez ginen heltzen, ez euskon emoten denborarik. Ez ginen heltzen 20. mendera inoiz, emakumeen kapitulora gitziago. Orduan, nik uste ez dela izan behar aparteko zeuser, beti sartu behar dela gai guztien barruan, gizonen alboan, ez, normala da bezala. Ez dakit, igual txarra hau da, ez dakit, baina, bueno. Bai, bueno, musikaren historia kontatu dabe bai, beste ikuspegi batedatik, ez da, mendebaldeko musikaren historia, eta zuk esaten dozen bezala, osea, mendebaldeko musikaren historiako liburua, azkeneko kapituloan sartzen zen, jasa, bestea, osea, kapitulo batean dana, ez da. Horrekin, apurtu behar da, eta berrere haiki, genealogia berri idatzi behar dela, edo egin behar dela, horretan gaude, ez da. Baina, nik pentsatzen dut, hezkuntza, nola egin, hor, hezkuntza, gizartea, teknologiak, osea, internet hor dago, kaka bat izango da, baina, kontuan izan behar dugu, gazteak hor sartzen direla eta hor bilatzen dutela dena, guk ere bilatzen ditugu hor gauza asko, baina, jakin behar da bilatzen bebai, ez da. Eta, zelan aldatu, nik uste dut hori, katalogo moduan egitea, ondo dagoela bebai, ez da, jakin behar dugu nortzu daude, nortzuk egon ziren, eta, wiki emakumean edo beste liburu askotan bebai, aparteko liburuetan, beti musika mujeres, holan argitaratu mindira pila bat, eta, hemen igual ere egin beharko genuke euskal emakume musikariak, ez da, baina nik uste dut hori, katalogoa, informazio guztia, baina gero hor ikerketa ikuspegi antropologiko batetik bebai, ez da, egin behar dela.
azalpenak egin behar dira, ezta? Zergaiti gertatu da hau, ze faktoreak parte hartzen duten, gertatzen den mundu honetan. Ez da bakarri zerrendatzea, daudenak, egon zirenak, ezagunak direnak eta ezagunak ez direnak, hori be bai, baina gero hor ikerketa sakonago edo beste ikuspuntu ulertzeko zergaiti da, guk pizka bat ulertzen dugu, baina gaia sakonduz, azalpen horiek bilatu behar ditugu eta gazte gero transmititu, no? Eta gero niretzat hori oso garrantzitsua da, egarazik izan bezala transversala da, ez da, emakume musika ez da parteko zeo. Ez da estilo bat, Porque batzutan emakume musika, ez da estilo bat, ez dago rock pop eta emakume musika. Orduan, adibidez, bai inguru hauetan nik superposik parte hartzen dute, baina nahi dut baita ere musikaren inguruko inguru baten parte hartu aditu bezala. Karo, ez da sortzea gure mikroespazio bat non ari garen une oro baztertzen, ez? Egon behar gara, beste gureak ez diren beste zirkulo horietan nahi dut, musikari bezala joan mai inguru batera, eta nire iritzia egon musikari bezala. Eta ez emakume musikari. Ez une oro etiketak eta azkenean, bai, evidentemente nire bizipen guztiak izango dira, egongo dira zeharkatuak, ni naizen hortatik, txuria naizela, emakumea naizela, eta ez dakit zer naizela, noski, baina sortzailea gara. Eta hori da garrantzitsuena. Orduan, zer gertatzen da baita ere, orain gaude aldaketa momentu baten, non indarra jarri behar dugu horretan, eta aparteko gauzak sortzen dira, eta emakumearen plazak eta ez dakit zer, eta egunak, eta bai, baina hasi behar gara ja inbaditzen beste espazio horiek non ez gauden, eta oraindik ere ez gaude. Wikipedia sortzen dugu, baina gero aipatzen direnean pertsonai garrantzitsuak eta bar, horrez gaude, ez? Eta hainbat kontu, orduan hor, uste dut, hori, benetan bihurtu behar dela transversala. Eta parteko gauzagetatik, horiek egiten jarraitu, baina baita ere hartu beste espazio horiek. Eta naturalizatu nola bait, sortzaile moduan. Mauriziak esaten zuen, ez da? Aupa Maurizia, aupa Maurizia, esaten zuen, nik aurkeztuko do nire burua, eta inork ez esango, eta aupa Maurizia, eta gero nik uste du Pantero Jole munduan, beba iguazue jakingo dozue beto, baina badago ez gara, junta jo, osea, zuk esan duzunaren arira, ez da? Plaza konkistatu edo inbaditu edo ez da gizer, junta jo, eta hor gaude, eta hor egongo gara, ez da? Bai, ez? Eta pixkat ja zuen esperientzietara etorritza eta ikusgarritasun honen bizibilidade hildotatik jarraitzuz, uste dozue gaur egun ikusgarritasun berdina ematen zaiela emakumezko eta gizonezko musikariei, ja badagola lortuta pixkate, Maria zuk aipatu duzun hori ez, ja apurtuta dagola emakume musikariena, ikusten duzu ez duzula hori pentsatzen, baina pixkate danontzako da galdera edo jarraitzen da benen gizonezkoen taldiak eskina guztietan dare, eta emakumea baldin bada, abeslaria baldin bada, ondio, baldin bada basu jolea eta beste guztiak gizonezkoa baldin badia, gizonezko talde bezala aurkezten, hor galdera asko egon daitezke, eta gero hor ikusgarritasun eta kritika horren aldetik bizi izan dozue, segurazki bai, noizbait, nola azaldu pixkat, talentuakin beharrian, zuen gorputzen hipersexualizazioakin, itxurakin, izan behar zara ederra, baina ez hain ederra, izan behar zara pixkat lotzatia, baina era berean eduki behar duzu jarrera pixkat, askotan zure talentua baino gehiago olako gauzak epaitzen dituztela, edo zure itxura
Eta beste hainbat kontu, gizonezko baten inguruan ez luketena komentauko bai publikoak, bai kritikak, eta bueno, segurazki bizi izan dozu olako bat baino gehiago, baina bueno, ikusten dozu ondio aurrein viajakola horri, edo ja badabilela pixkate jendia kontzientzia hartzen, edo nola ikusten dozu egoera? Bueno, iruditu zait, como bi bloketan doala galdera, orduan, lehenbizi, gaur egun panorama internazionalero orokorrean, ea pareko dauden emakume edo gizonezkoak, igual asko eskarbatu gabe eman dezake baietz. Ze, zu petxatzen zuzein dan gaur egun artistarik handiena, altzaizu etorri burura emakume bat. Ez gaitzoren izen propioak esaten hasiko baina, ez? Daude oso emakume totxoak. Lehen lerroan. Baina gero, jendeari eta batez ere gaztetxoenei igual nerabei edo galdetzen diezu zein da zure, zein da musikari famatuena edo, eta esango dizute gizon bat. Eta gero igual zoaz, eta igual zenbaki aldetik, igual bira baten tiket gehien saldu dituna edo jarraitzaile gehien dituna Instagramen edo berriz internetera itzuliz, baina nik uste garrantzitsua dela, egin batean, obsesionatu gabe interneta eta sare sozialak, baina ematen dute panoramaren informazio bat, askotan igual objetiboki emakumea dira, baina hala ere referente importantenak gizonezkoak izaten jarraitzen dute. Orduan oraindik dago gauza bat, incluso azaltzen zaila dena ez, nola igual botere aldetik objetiboki emakumea izan da musikan, garrantzitsuagoa, oraindik referente edo pixkat jarraitzeko eroi bat bezala gizona hartzen dugun, ez? Hori batetik. Eta gero, pixkat panorama horretan jarraituta ere, hipersexualizazioa bai da emakume ezagunenen oraindik ere beraien zeinu garrantzitsuena. Ez dakit, horrekon irakurri nuen, ez dakit nor zer, orduan pixka gaizki gatuko da, baina norbaitek emakume batek esate zuen entrevista batean, berarentzako ez zela berdintasunik egongo, emakume garrantzitsuena estenatokian body batekin igotzen ezan arte. Porque danako body batekin hankak agerian da hori ia kulerotan bezala, ez? Eta, pixkat gurera ekarritan, neri, igual oso agerian ez zait gertatu hipersexualizazio hori, baina bai pixkat nekatuta nagola jendeak askotan goraipatzea indarra edo, ze presentzia, ez dakize, eta, egiteet igual beste gizon batek egiten duen berdina, que pasake emakumea naiz. Eta zuri horrek eklipsatzen dizu kontzertu guztia. Igual nire jarrera beste emakume batzuena baino larkorragoa, edo ez dakit zer den, baina horrekin gehatzen dira, eta ez igual musikarekin edo, eta ni horrekin bai, da como doble rasero da zerbait, ez? Alago bezala botatzen dizute, baina ni gehatzen ez, inkluso batzutan lotxatuta bezala, como violentatua. Bai, hori gogoratzen ez dakiz abeslari izan, baina esate zeban, iritsi zala goxoa hitzai nazka hartzera, hainbeste aldiz esaten ziotelako ez, ez lako goxoa dukasun, ze goxoa esaten ezten ari zuen, eta esaten da emakume naizelako, eta bertxio gau baten berak, ez dakiz abesti ez dobin naizebala, eta baina zuzan goxoakin zeuze goxoa, eta iritsi zala, esaten ezkia nazka hartu diot hitz horri, eta zan hori, azkenean ez, emakumea goxoa izan behar da, eta hori, pixkate baldin baukazu presentzia, gogorragoa edo, ze indarra daukasun, ze... Neri hori kontrakoa, hasi naiz pixkan azkartzen horri, ez, indartxua eta indarra, eta... eske bain egin nahi dut, zerbait goxoa. Gauzak aldatu dira hori Holanda, ez? Eta gauzak aldatu dira arrazoi askoren gatik, besteak beste kupoen eta holakoen gatik. Horrek ekartzen nire kupoaren alde, diskriminazio positiboaren alde nago, noski. Justo, azaron hogeita zean, Itxaso Paia aktore eta gidoiarekin batera aurkeztuko dut antzerki horre bat, guk idatzi eta egingo duguna, emakumeak deitzen da, emakumearen McDonaldizazioaren inguruan doa. Eta hain zuzen ere honi buruz hitz egiten du, ez? Kupoak ekartzen ditu hainbat egoera, benetan zalantzan jartzen dozula, ia kupoa ona den edo, ez? Askotan neri deitu, karo nik ostegunean 13. disko argitaratuko dut, orduan egonez,
proiektu askotan, da askotan deitu diat eta Maria, etorriko zara, eta bai, baino zerekin, nahi duzunarekin, baino, dakat, rock talde bat, nago paiazo moduan, con algo, ben con algo. Osea, ez diote garrantzirik emoten egiten dudan horri, nahi dute kupua bete. Bueno, esan nahi dudana da, egon badaude, baina lehen esan bezala zelan gauden, ez? Azkenean, bitu nik konturatu naiz, eta orain ja hasi naiz ja, esan dut, bueno, ja esan behar daukat, ez? Deitzen diatenean, eta niri buruz deskribapenean jartzen diatenean, jartzen dute abeslari. Zuek, irudikatzen duzue Silvio Rodríguez abeslari deitzen? Ez da. Pablo Ibañez, edozein gizonei, ez biak dira musikariak, kantautore, eta ez da kasualidadea. Bai, ez da kasualidadea. Batek ematen dizuna eta besteak ematen dizuna. Nik ez dakat bakarrik hotz polit bat. Nik konposatzen dut, idazten dut, produzitzen dut. Eta orduan horrek eragina daka, osea, gizartean eragina daka, sortzen dudan hori, eragin txikia edo handia, baina badaka, ez da soilik ondo abesten dudala, ez? Orduan, orain ja hasi naiz esaten, oie mesedez, aldatu ezakezu, jarri musikaria edo sortzaile, baina ez jarri abeslari. Ez eta askotan igual, abesleen zerrendan hori ba, ez? Nik gizon askoren ondoan eta musikari, abeslari. Ostras, baina zergatik, ez? Orduan, gauzatxo horiek ez dira aldatu eta gauzatxo horiek dira hain justo ere aldatu behar diren txiki horiek, ez? Osea, ezberdintasun horiek. Eta gero, karo, nire kasuan, 44 urte ditut. Nik pentsa, hasi nintzanean zenolako panorama bizinun, emakume bakarra nintzen kontzertu gehienetan, Euskal Herrian referente gutxi nituen rock munduan baita ere, eta orduan ja, orain, adin batekin, 44 urterekin, ez da... Baina 44 urterekin konturatzen naiz, nerekin egon ziren gutxi horiek ez daudela. Orduan, karo, zer gertatzen da? Ba, gorputza jartzen den disiplinetan, gauzak aldatzen diala. Ez da berdina idazle bat, edo musikari bat, edo bertsolari bat, gorputza dagoelako hor. Eta hor, erakargarri izan behar zara, ez? Pentsa referenteetan, mundu mailakoetan. Kenduta Tina Turner, edo segitnik, ez? Bai, besteak dira, agureak, igual dirala, ez? Iggy Pop, edo dana dela, normalean emakumeak hainbatetik aurrera ja, desagertzen dira. Zagatik, ez diralako erakargarriak, sexualizazioagatik. Orduan, erakargarritzaren momentu horretan ja, akabo. Orduan horrekin ere aportu behar da, karo, erreferenteak sortu behar dira eta ikusi behar da hori, ez? Azkenean nik anera ume bat izan dudala, zaila bueltatzea eszenara, ez? Hori ez da nire eszena. Ni ez naz gaztea, gutxi, ja pixkanaka, ez da zure lekua, eta hori esaten didate. Ez dit inor esaten, baina ez dakat beste referente bat non ikusi dudan hori apurtzen, gutxi daude, baina zaila dela, ez? Orduan, sexualizazioa ematen da, bai, kosifikazioa ematen da, bai. Kampanadak ikusi, beraiek gizonek bueltatu aldira, egon aldira 20 urterekin nahi duten moduan. Gu ez oso gutxi dira privilegiatuak, emakume privilegiatuak, jarraitzen dutela hor, dana dalakoagatik, talentuagatik, noski, baina, horre, gauzak aldatu dira, ez naz pesimista zentzu horretan, baina uste dute realistak izan behar garela, ze bestela erortzen gara, hori kupoetan eta konformatzen gara, eta badirudi aldatu dela eta horretzen gara, eta ez gauza asko aldatu behar ditugu oraindik ere begiradarena, eta hor dago gakoa. Bestek igual ere nahi zuen, baina eski bururatu zait. Gaina iruditzen zait gaur egun kosifikazioaren asuntuarekin emakume gazte eta musikari gazte askotan, ez hemen, ze hemen egin batean, burbuila batean ere gaude Euskal Herrian. Baina panorama internazionalari begiratuz, nik uste ari dela zabaltzen diskurtso oso arriskutsu bat sexualizazioa lotzen emakumearen empoderamenduarekin. Eta, hori da beste melonako bat, ikuste dituzu gaur egungo emakume musikari punta-puntako eta berri batzuk bere behien burua sexualizatzen pilo bat, baina gero beraien diskurtsoetan dago empoderazio diskurtso bat, oso feministatzat daukate beraien burua, eta nik nire gorputzarekin nahi dudan egiten dut, nahi duzuna, baina patriarkatuak eskatzen dizun kuadrilatero horren barruan, ez aitez atera hortatik, ez bazparetzea Patti Smith, nahi dut. Hori, eta ari da zabaltzen asko diskurtso hori oso neskagazteen.
Bueno, horti dago anekdota, gustu txarreko anekdota bat, eta bideo batez gomendatzen dizuet bideo bat, hor interneten dagoena, emakume musikariak ahotsak.eus, lau emakume ari dira hor elkarrizketa batean, musika, emakume musikari buruzko, hor anekdota bizipena kontatzen, eta igandean egongo dan Maisa Lizarribarrek esaten du orain dela gitxi. Gertatu zitzaiela herriko plaza batean, kontzertua zutela, eta utzi plaza han itxaroten, eta mutilen kuadrilla pasatu zen, eta oiugatu zieten, holtzan zeuden, itxaroten zeuden musikariei, bilustu eta ikusiko dozue zelan beteko da plaza. Horregatik oraindik gaude horrela, ni bez, ez naz pesimista, baina gauzak astiro doazela, batzutan espero ez dozunean, pentsatzen dozulako hainbat gauza gaindituta daudela, holako golpekin topatzen zaran, ezta? Nik uste dut industria, musikala dela oso patriarkala, oso maskulinizatua, musikaren barruan dagoen guztia, da, dana dira gizonezkoak, eta horrek oraindik eragin handia du. Lehengo gunean egon nintzen, zinemagile gazte baten hitzaldi batean, eta gaur egun hori kupoarekin eta berak kupoaren alde bai zegoela, eta gero eta gehiago diru laguntza handia daudela emakumeen lanak bultzatzeko eta berak esaten zuen hori proiektu bat aurkeztu, eta holako valorazio nahiko bajoa eta ez eta hurbildu zala epaimaile baten gana, ia zer ikusten zuen, eta esaten zion gainera inolako lotxari gabe. Es que yo no entiendo estas cosas de mujeres, es que yo estas cosas, esto son para mujeres. Ondo datorkigu, hori diru laguntzatik guk irabazten dugulako, baina, eta berak esaten zuen, eta gero produktu hori, oso ondo funtzionatu zuen, produktuak egiten dira, baina oraindik mentalitateko karratu horretan ez da sartzen beste era batzu daudela, musika, sinema edo bestelako gauzak egiteko. Eta hori aldatzeko oraindik. Nik hori sexualizaten inguruan ezin dut ez esan, zenin ator mundu batetik friki monsterren mundua, eta hor ja ez dago ez bai, horrek ja ez dago kontetan inoiz, orduan ez dekot, ezin dut ez esan, baina adibidez beste egunean egon nintzen instituto baten praktika batzuk egiten, eta bigarren hezkuntzan, eta irakasleak ezagutzen egiteko lan bat euren artista musikalik garrantzitsuenaren inguruan, eta neskek egiten eben neska edo mutilen inguruan, eta mutilek beti mutilen inguruan. Eta 15 urteko mutil batei ezin dut zu esan, zuri gustatzen jatu Beyoncé, nire zelan gustatuko eta nire Beyoncé da neska bat. Orduan, hori alde batetik ikusi dutena, ez nebala, espero, ume txikitan, adibidez musika eskolan gadetzen dut zezunen, batzuk esaten dut zuen, Aitana edo olakoak, nire zetan gustutan, baina, behintzat emakume bat da. Baina gero bigarren hezkuntzan ez, orduan, mutil bati gustatzea emakume bat, imposible, edo ez da esan nahi, edo lotxan boten dutzie, edo ez dakit. Eta hori, egia esan ez neban espero. Eta gero bestalde batetik, nik ikusi dutena adibidez musikenen ikasi dutenean edo, segitzen dut joaten, baina ja ez nago bertan ikasten. Badauzala, adibidez, kompositorea handi batzuk emakumeak, klasikoan edo akademikoan, baina gero klaseak emoterako orduan, posturik garrantzitsuenetan edo posturik, profesor asistente edo profesor principaletan dauze gizonak eta asistentetan dauze emakumeak. Eta bigarren mailako asinaturak emoten dauz emakumeak, historia, analiz eta horrela. Komposizionez, baina besteak, Eta gero, basartzen basara karrera motatan, komposizioan ez dauz ia emakumeak, ez? Batzutan, egia esan nik aldez dauztinen, zu sortzaia zera nik ez ezaten dut. Ni interpretean az, igual batzutan sortzen dozu zer, edo improvisatzen dut, baina kostetan eta pilo bat esatea sortzaia nazela.
Eta ikasketak egiterako orduan bebai, ez dakit emakumeak ez dira animatzen, edo ez da euren burua ikusten konpositoren moduan, edo auskalo. Eta gero zuzendari karreraren barruan, abesbatza zuzendaritzan dira iadanak emakumeak, eta orkestra zuzendaritzan iadanak gizon. Orduan dauz, como rol batzuk oso finkatuta moduen, eta gero instrumentu batzuk bebai, arpa da emakumena, eta akordeoia da gizonena, eta nik akordeoa jote dut ez, baina dauz gauza batzuk holan ez direnak esaten, baina esaten dira, orduan, ez da gitarraroa direnak eta inoiz ez dira hola aztertzen ez, baina, bueno, ez da. Bueno, hor esan behar dizut gauzatxo bat, hor ez da kristalesko zapaia, hor dagoela, bai, baina musiken badagoz, komposizioan, emakume asko, Bai, baina ez postu garrantzitsuetan, Osea, irakasle printzipalen moduan ez dauz. Beti dauz, edo bigarren mailako ikasleetan, Zurine dauz, Zurine Fernandez Navarrena, dau irakasle moduen, baina ez dau komposizioa emoten. Emoten dago harmonia. Osea, komposizioa emoten dauri Gabrielek eta Ramonek. Eta mundu guztia dator eurengatik, inork ez dago ezagutzen Zurine. Zurine ezagutzen daurie, programan sartzen direnean. Hombre, Zurine, existitzen da. Edo Isabel, edo, beste irakasle batzu dira. Baina ez dira printzipalak, edo masterrean ez dabe klaserik emoten, ez dakit nola esan. Beira, Zurine Fernandez Navarren aipatu dugula, ateratzen da liburu batean, Elena López Agirreren, Neskatza maite, las 25 mujeres que la música vasca no debería olvidar, eta hori agertzen da, Zurine. Adibidez, musikenera dator jende kanpotarrasko, eta ez dabe gure panorama ezagutzen, baina gutxiago emakume hauek, eta gero deskubritzen dabe, eta esaten dabe, ze interesgarria, edo adibidez, filosofia ematen dagoena emakume bat da baita, baina inork ez dago ezagutzen. Orduan, ez dakit, hori da nik ikusten duten. Gero gorputzan inguruan ez dute zebitzen, bakarrik musika klasikoaren munduan baita sartu dela irudiaren mierda guzti hori, adibidez dago Yuha Wang pianista agertzen dela, ez dakize moduan argazkietan, ez dela ulertzen, pianista da, ez dakize gatik agertu behar da nolako jantzi motz bategaz, ez dut ulertzen. Eta ia da, mamu hori sartu dela musika klasikoaren barruan, eta operaren barruan pilo bat, orain ja ez dauze abeslari lodiak, bakarrik dauz argalak, nire ez da abeslaria da operakoa, orduan hori izagutzen dago baita. Eta castingean ebaluatzen dutzue fizikoa pilo bat, hori izan gertatzen lehen, orduan, igual txarrara gogoaz, musika akademikoan bintzat. Bai, eta pixkat lotuta ontxe komento duzun guzti horrekin ez, rolak, emakumeak ze posiziotan dauden ja ez bakarrik sorkuntza mailan, akademian bebai, eta bueno, hortik ziraka, uste dozue horrek eragiten dabela norberan autoexigentzia maila altuagoa izatea gizonezko batena izan leikena baino, autoexigentzia eta kanpotik exigitzen zaiona emakume bati, ja talentu aldetik, sorkuntza aldetik eta interpretazio aldetik, altuagoa dela gizon bati exigitzen zaiona baino, ez esplizituki, askotan igual implizituki, baina bueno, hor dago eta nik ustot oindio badagola alde hori, ez? Zuk esan gozu ez dakit. Ez dakit autoexigentzia, ez dakit gehiago esforzatzen garen ala ez, baina nivel berdineko emanaldi bat eman aurretik gehiago pentsatzen degula, bai. Osea, igual nire maila igualeko gitarra jole, ni gitarra jole mediokrea naiz. Behintzat nire buruari horrela denominatzen dion naiz, eta norbaitek esan didan, etzea horren txarra, niretzako oso mediokrea naiz, adibidez. Orduan, nire mailarekin daude pilo bat, tipo, gainera, zerrendetan eta bar, gitarra jole, bezala daukat. Nire buruari gitarra jole ez diot deitu nire bizitza osoan. Inoiz ez, abeslari bai, hori badaukat autoestima hori edo, landu dut eta ja onartzen diot nire buruari hori. Gitarra jole ez. Eta nire kasuan adibidez ez da autoexigentzen dio dela pilo bat nire buruari gitarra hobeto jotzeko, ez zait asko inporta asko hobetzea, baina bai egia da ez noa laporai esaten ona naizela. Eta hor badago ezberdintasuna, ikusi dut ezberdintasuna gizonezkoen eta emakumezkoen artean. Nik galdera hori galdera batekin erantzun got eta, nik behintzat, imaginatzen baute euskal abeslari, osea, ahotzei erreparatuta. Burua etortzen zaizkit hainbat gizon desafinatzen dutena, edo ez dutela ondo abesten, ez? Bat baino gehiago.
famatuak galera, bale? Ez dut izenak izango. Baina zenbat emakume etortzen zaizkit burura, papez? Ez? Bueno, igual Maurizia, bitu, ez zuela oso ondo abesten, esan behar da, ez? Osea, ezakoan hauts liraina. Baina ez dago, orduan, noski baiet, osea, ez egiten zaigu gehiago. Eta gero, karo, iruzurgiaren sindromera egiten du, azkenean, zuk ez badiozu segitasun ematen zure buruari zelan joango zara toki batera. Zenbat gaztetzetan ikusten dituzue, hainbat talde punk, deitzen diana, txikize, potatu bota, eta olakoak, ez? Txarto egiten, txarto, osea, musikalki zaten duzula, animatuak dira baino. Baina, olako zenbat emakumezkoenak, ez? Ez daude. Hor dago erantzuna. Bai, eta hori aurreko, ez dakit galdera edo atararen gaiarekin lotuta, ez da kupoarekin, ez da? Osea, askotan entzun behar izan, ni holtze gainean ez da normalean egoten. Baina, hori, emakumea zarelako ez dakiz zer, ez da? Orain, beti berdintasunaren alde, hor bultzatu behar dela eta ez dakiz zer, eta, karo, lehen euskerarekin bebai, lehen eta orain bebai euskera gaiti bebai, hor zaude euskera gaitik, beti euskera gaiti heltzen zara ez dakiz zer. Emakumea izan da bebai, nik uste dut musikaren munduan bebai, karo, emakumea zarelako hor aukera gehiago dituzu, ez da? Hor orain kupoa dela eta hori, eta bestetik hori, nik uste dut hori, exigentzia maila da, espazio pribatutik, espazio plazara atara ginen momentutik, hor daukago exigentzia maila, norberak, ipintze duena, baina gero bebai nik uste dut gizarteak bebai, ez dakite eskatzen dizula gehiago, edo hor gizartean aurrean eman behar dozula maila, ez gara kapazak, horra adibide asko ezagutzen ditugun bezala, ez da, ondo prestatu gabe edo ondo pentsatu gabe, agertzea hor, ia zera deratzen den, ez da? Nik, ez dakiz esan hor ningunean, baina ikusten dutena holan erlazionatuta dagoela, adibidez improvisazioaren munduan, ez da usala, emakumeak zein horatzen hasi nintzanean hor, eta pentsaten eban, baina nik ez dakit improvisatzen, ez dakit ezer, baina eski improvisatzeko ez da jakin behar ezer. Eta ia da, igual, bai dekogula emakume moduan puntu hori, ez? Jakin behar dugula ez dakizen bat, gauza bat egin baino lehenu. Edo gaur etorri bat nintzala ona, ez? Esan dut den base, esan nik ez dakit ez feminismoan inguruan ez da ez eber. Orduan, nik ikusten dutena da hori, adibidez improvisazioan, atrebitu barzarela eta urten barzarela, eta venga, con todos estos voy y toco, lo que me venga a la cabeza, ez? Ez garela atrebitzen. Nik improvisatzen doanean ekimen libretan eta horrela, ez dauz ia inoiz emakumeak. Orduan, ez dakit, gizonek gitziago pentsatzen da ben, edo ez da ben pentsatu behar, edo ez dekien filtro hori, baita ere iruditzen jata batzutan dela gure etiketa moduan, eta igual ez da zertan hori izan behar. Baina nik ikusten dutena nire inguruen hori da. Adibidez, improvisazioan, dela behar bada atrebentzia gehien ez egiten dagoena, atrebentzia edo ez dakit, lotxagabekeria edo ez dakit, ez da usala emakumeak. Orduan, igual autoexigentzia maila antiguagoa dela ez dakit. Improvisazioaren inguruan itzen gizunean gogoratu naiz, adibidez baita ere, proiektu baten koinziditu nuen Beñat Asiarirekin, karo, santziaten berarekin egongo nintzen bat, esan, wow, ke jarto. Eta justo egon denen saio baten, eta eskatu ziaten niri pasarte bat improvisatzeko, eta nigatu nintzen como superblokeatu, eta ez dakit. Baina olide, akorde hauek dira, bukle bat da, zu sartu, baina nik ez dut inoiz improvisatu, ez dakit. Eta gero santzioten, Beñat egin zu. Eta karo, Beñat, gaina ohituta dago improvisatzera, hasi izan egiten. Eta denbora baten konturatu nintzen, sanun, berez hori badakit egiten. Hori badak, egiten ari den hori egin dezaket, baina hori ez nuen ausardia hori euki edo ez nekan nire burua berak daukan posizioan, hor ere esperientziaren sartzen da tartean, ez bakarrik gizona dela, baina bai izan zen txoke momentu hori konturatzea, ez dakitela baizik eta ez daukatela konfiantza edo iruzurraren sindrome hori daukatela. Uste denboraz gabizela ja bizkat larritxo, azkenean gai mamitsuak dira,
eta bueno, iztunaga da, no? Erdoan, bueno, ondo. Bai nahiko nuke aipatzia, hainbatetan irten dalako, ez dakite azken galdera bat itxeko edo, bai, bale. Kupoan gai famatua, ez? Kanon edo kupoana, askotan aipatu dalako bai gaur, eta bai, bueno, azken boladan, zenbat aldiz, ez? Berdintasun hori lortze aldera, kupo bat betetzen dela, ziurrenik behin baino gehiagotan sentituko zinaten kupo bat izan zatela, kupo bat bakarrik edo kupo bat ere bai, ez? Hor aldia egongo da, azkenean Maria Luzulen esan dozula, ez? Kupo bat bakarrik baldin manaiz, jo, igual ez dut naiz, zetarako ditzen duztazu, ez? Eta bueno, badare musikari eta talde batzuk emakumeenak, esan da benak, ukatu dabela leku baten jotzia zuzenekoren batu dan alakoa, kupo sentidu dialako. Orduan, bueno, hor pixkat nik uste dut bakoitzai barne borroka bat generauko dotzala olako, ez, dei bat edo mezu bat jasotzen daren bakoitzian, eta pixkat gai honen inguruan zuen iritzia jakin nahiko nuke, eta nola ikusten da zuen, ez, berdintasun natural hori, utopiko hori lortze aldera uste duzue biharrezkoa dela kupo bat egotia, eta prest egon beharko ginateke musikari emakumeak kupo horren parte izateko, ez, deitzen dutzenean, venga, bai, jungo naiz, ze ni ez banaiz juten, igual azkenean bukatuko da, gizonezko bati deitzen, ez? Hor pixkat badago borroka hori, orduan ez dakit ez nola ikusten da zuen, zaila da pixka kudeatzia, eta norbera deitzen dutzenean gehiago, baina, bueno, gai potolo da. Bai, nik kupoaren alde nago, noski. Gauzak ez dira aldatu behar ditugu, eta hori instituzioetatik edo laguntzetan bermatu alba da, ondo. Da gainera, gauza bat da antolatzen duenaren asmoa, ze gainera, karo, hor ere beste melonakoa dago, aipatu duzula industria, ez? Nor manejatzen du industria musikala, gizonak. Orduan, behartu behar dituzu, bestela modu natural batean elukete egingo. Eta ganera, egiten duzun lan hori, gero plaza batera zoaz, egon aldira 5 pertsona, 10 pertsona, ez edakindik, baina behintzat egiten duzun hori ezagutzen da, ez? Ezagutzen ez dena ezin da mirestu, ezin da maitatu, ez? Orduan, batzutan hor sortzen dira aukera batzuk, basoazen kaborno eta bakizulako antolatzairen asmoa, ez dela zure lana edo sormen lana balorean jartzea, baina behintzat, igual batzutan basoaz eta topatzen duzu, jendea publikoan, eta hor badagola, ez, erantzun bat, eta merezi duela. Beste batzutan ez dago hori, ez dago zaintza, ez dago ezer, baina egon behar da kupoa, eta behartu behar dugu eszena, feminista esatera. Bestela, era natural hori da existit. Osea, historian nik uste gauzak ez dira natural aldatu, gauza garrantzitsuak edo batzuk beste menpe egon dienean, gauzak ez dira natural, ez? Osea, zapaltzaik ez duzen, parkatu, oin konturatu naiz, atzera ingo dut. De hecho, nik uste hor dagoela arazo potoloena, ez? Azkenean, irakurketa kolektiboak ete ditugu, baina gero bakoitzaren burua, bakoitzak begiratu behar du, eta esan non nago ni, zer egin dezaket hau guzti aldatzeko, eta zeran egin dezaket hori, ez? Orduan, hori guztia emango da, baina lehenengo bermatu behar ditugu plazak, eta eszenatokiak, eta holtzak, eta horretarako ez dago beste bide bat, naiz eta, nik antzerki gora bat egin dut honen inguruan, barre egiten dion nire buruari, ze batzutan dira barregarriak inkluso deiak, eta erantzunak, eta proposamenak dira benetan, barre, edo negar ez dakit baino barre egin dut asko, eta hori baina hori ere kaleratu behar dugu, eragiten duena, baina egon behar da, nik ustez dagoela beste modurik. Super urruti barkatu. Ni ere, kupoen superalde. Kupo, nola da, jaztu zaititzen. Kanon, bueno, egu zertaz ari geran. Ni oso alde, niretzako, hori. Proletarioen diktadura bateko bezala, kuotak beharrezkoak dira. Berdintasun egoera batera iristeko, neurri batean batzuei ekstremoak irudituko zaizkien neurri batzuk hartu behar dira. Eta askori gaizki irudituko zaizkiena. Ni horren alde nago. Hori, deserosotasun eragin dezake, beste alor batzutan nik
gertutik bizidet baita ere ikusentzunezkoen egoera, eta hor adibidez, soinuaren munduan, ikusentzunezkoen soinuaren munduan, kuota dago bastante zorrotz, oso neska gutxi daude, postprodukzioa egiten dutenak soinuan adibidez, eta orduan, danak lau neskari edo erortzen zaizkie proiektu potolo guztiak. Igual neska batzuk oraindik igual prestakuntza aldetik ez daudenak oso aurrean, eta nik inguruan gizon asko ditut soinuan aritzen direnak ikusentzunezkoan, eta entzun behar diet nola kentzen dizkieten lanak, eta nola galtzen dituzten, hainbatean, beraien ibilbide profesionalak momentu horretan traba handiagoa daka duela 15 urte baino, eta beraiei orain tokatu zaio bizitzea ez duela 15 urte. Orduan orain, kontuatu behar dira, tragatu behar dutela el pato, berdintasun batera bidean, beraiek izango direla horren perjudiziatuak edo kaltetuak, ez? Eta, aztu entzait, esan behar hori, ni beti alde, eta daitu izan didatenean, nabaritu dutenean tonuan desinteres bat, eta hori kuota huts bat izango naizelaren parte hasieran kabreratu naiz, baina gero esan dut, hau ez da, hau ate bat besterik ez da, gero zu arajun, eta han eman zure onena. Eta han ikusiko dezu jendearen aurrean konbentzitutu, eta inkluso antolatzen, deitu dizun hori ere, konbentzituko dezu. Nik askotan pentsatet hori. Espero dut egotea bera ikusten, eta gustatzea. Eta gero etortzea, eta esatea, ditu, onartu berdet. Ez? Nik askotan hori pentsatzen dut, gaizki sentitzen naizenetan. Bueno, nik lehenengo, igual hor, ez da torgaira, baina, gure nuke esan, batzutan, hona otorri baino lehen hau sentitu nazela bost bat farsante, ez bakarrik iruzurlearen eta kapasitate faltaren alde horretatik, baizik eta nik ez dut alako sentitu inoiz jasan dodanik emakumea izateagatik diskriminaziorik egia esan. Eta igual, egia da, eta ez dakit, lotxa motu ez da esatea, baina egia da. Orduan, igual hori aurrerapenaren zeinu bat da, ez dakit. Nik inoiz ez nahi sentitu, ukio da irakasle gizonak danak, proiektutan beti zuzendari gizonak, eta sentitu naz beti super ondo, eta taldetan normalan ninaz bakarra, eta beti agitzen dondik batzutan, ez dakit zergatik, eta inoiz ez dakit zer esan, baina, alderotek, eta gero bestaldetik, subentzinoen eta horren kontuan, nik ez dut gura kupo bat izan nahi, baina beharrezkoa da bai, batzutan sakusten dozta bai, ze askotan talde askotan ni emakume bakarra naz, orduan ez dut kupoa betetzen, eta taldeak ez dut kupoa betetzen, eta orduan ez gara sartzen horretan, eta fastidatzen dozta bai, asko. Baina, behar dela, bai, igual batzu fastidatu behar gara horren aurka egiteko, ez? Ez dakit. Barkatu, lehen aztu zaidana esan nahi nuna zen, kasu batzutan inkluso pelikula askotan iritsi direla egoera batera, non jartzen duten emakume baten izena diru laguntza jasotzeko eta gainera gizonezko batek egiten duen. Hori esan nahi nuen. Bueno, ni bebai ikupoaren alde nago, niri ez zaitolan zuzenean olan, egoera horretatik pasatzen, ez da, baina nik uste dut hori, kasu honetan hori, kupoa emakumeen, ez da, baina, kupo beste euskera lehen aipatu dudala bebai, ez da, diskriminazio bat dagoenean, konpondu behar da eta konpontzeko bide bat hori da. Beste batzu bai egongo dira, asmatu behar dira, baina nik uste dut, gainera dirua denona danean, hitz egiten ari gara hori, diru laguntza, dirua denona da, orduan, hemen gizarte honetan, llegatu honetan, erdia eta erdia gara, orduan, hor banatu behar da, era orekatu batean. Goratu naz, ikastolako historiako irakasleak eza euskula, da, zala superfeminista gaina eza euskula, bardintasuna helduko zala, emakume inutil bat aginte postu batera altzen zanean. Ordu beteko saio bat izan behazan, eta ez dakit, igual lingo duguna da guk hemen pixkat honekin bukatu, eta gero zuek ez dakit galderaren bat baldin badukazue, honen inguruan, edo mikrofono bat dago aritzu daukazu, ez? Bai, inalambriko bat, orduan
bueno, edo zer komentarixo, esperientzia, galdera, nahi dezuena, lusatu.